Arratsalde on denoi, hementxe gara aurtengo Bizkaia Cup 2022 garren edizioko finalak ikusteko. Lehenengo partidu honetan kadeten mailan Urene eta Olaburu taldeak neurtuko dira. Urene taldea ordezkatuz, Unas Ramirez eta Unai Diaz izango ditugu, eta Olaburu taldea ordezkatzeko Peio Gurrutxaga eta Lier Ortide Zarate. Hemen nirekin, Gorka Bilbao. Apa, arrastion pilota zale guztioi, eta hemen gauz, finalak ikusteko gogo handiz, eta ia zer ikusten dugun. Hasi aurretik, ez dakit, ligan edukitako emaitzak errepasatu ditzakegu, eure nondik norakoak edo ikusteko. Ikus dezakegu, ligan Urene taldean geratu zara lehenengo, partidu bakarra galduta, eta justu partidu hori Olabururen kontra, bai, eta 8 irabaz eta gatu ziren, Gaua esatera Ureneko aurrelaria, aire sartu, baina gaizki. Besoa zuzena nago jarri behar du berdean sartzeko. Partida hauetan eta batez ere maila hauetan nervioek, dugu telebista, erasan egin aldiete, ikusiko dugu aberrien nola moldatzen diren, eta berze emaitza lortzen duten. Partidan ondo sartzea oso garrantzitsu esaten da olako. Egia da Mikel. Ondo behatu dira biharrak eta eskuak izerretetan hasi. Oso garrantzitsua da. Lehenengo pelotea. Pelota polita diru. Ematen zaionean irtetzen du. Ongi, defendatatu du orain. Pelotaka ona da. Hor dauka aukera. Ongi, beste aukera bat. Eta momentuz agintzen aurrelari gorria. Bai. Orain, azizira atzelariak pizka pelotatzen. Ongi. Ez da dugu. Hankaupa osoa eman behar zuen alinago. Hanka eskerra utzi du atzean, orduan trinkatuta geratuko da. Baina ongi, tanto polita jolaztu dute, bai. Eta momentuz ikusten dugun gaitik, Urdinak tanta dominatu beharko dute, Unasi kasionetan pelotak intzeko, bestela erak darama partiduaren dinamika, eta momentuz tantoak ere bai bere aldera erortzen dira. Bai, hala handa. Sake ona. Bederatzi da. Resto americano. Ongi. Bien erdira eta hor komunikazio falta handi egon da. Atxelaria oso atzean zegoen eta berrelaria zabalean. Baina bueno, haiek ezagutzen dira. Prest egon behar da norbait, utxune hori betaitzatzeko. Bueno, eta nahi eta iruko dugu. Garrantzitsua da nola hasten dan partidua, Adin hauetan batez ere, ikusiko dugu ya nervioak eta nola eusten dituzten. Gira orain, Ureneko atzelariak pelota eskatu du, hotzez geratzeko. Pilotak gutxi jotzen ari da momentuz. Ikusiko dugu lan karga berari heltzen zaionean, ja nola erantzuten duen.
esker polita, dauka, unar gramabidezek. Luzen jotzen dio besoa da gaz. Motibo dio, ezin. Emanen dio, eta ematen duenean pelota irtetzen da. Fronto inoblea da Etxebarrikoa, eta lurroz oso jatorra dauka, bai. Ikusiko dugu orain pelota berriarekin, nola moldatzen diren. Gurretako lehen tantoa. Ia kapaz diren tanto pare bat egiteko. Berriro pelota unazen eskuetan. Esker polita daukan. Begira, nola jokatzen. Oitu. Bikaina unaz. Eta momentuz berak nahi duena jokatzen ari da. Bai, holan da, Mikel. Berak markatzen du partiduaren erritmoa eta ezin diote pelotarik kendu. Oso esker polita dauka. Teknikamente belauna jaisten ditu, ipurdia kanporatzen du, besoa luzatu, hankapauzoa aldatu eta besoa solte. Hobeto egiterik ezin da, vamos. Bai, bada. Garrantzitsua da atzelarientzat pelotasunean sartzeko estantzean Inazekin oso ondo. Berak ere badaki tanto bukatzen. Ikusi dugu Peio Gurrutxaga bere armak erakusten, bai, ongi. Berria jaitzi, kakotu ezoa eta zabaldu. Primera. Orain saka gehiago probesten duen eta partidua berdintzerik dute. Den baino luzeago, bai. Eta tanto. Badoa itxuratzen frontoia, bebe bai, Mikel. Bai. Ikusiko dugu gero urrungo partiduetan jende gehiago sartzen den, baina momentuz, bueno, itxura hartzen da, zika jatzen dugu. Nago restoa. Berriz. Ematen dio velocidadea pelotoa. Lehenengo urtekoa da, Ganera hori, holan jarraitzen badeu, ibilbide oparoa ekingo deu. Zikeran be, gerko partidi ikusite, primeran dabil eta. Hortxe da honez. Bai. Sakea erditik egiten deu. Formea zarratzeko. Eta aireak entzeko. Aire sartu danean. Pelotan nahiko atzean jarri dio. Garrotea deko.
Eta hiruren artean diferentzie markatzeten deu. Bai. Orain Patxi hori, baite. Patxi zizkar da, euren botiroa, Sopelenako kluba eramaten deu, urte asko da eramatza, tipo oso jojatadorra. Palan ibilitakoa profesional maila. Eta oraindik jarraitzen du. Jolasten, hori ez nekien. Eta ondo, seguru. Bai. Bikaina. Bera, bakarri dauz dena egiten. Ez dakit zema tanto indeuzen ja, bai, 4 edo 5, fijo, bai. Eta ez da bakarrik tanto bukatzea, askotan ere bai, sartzen duen erritmoa eta... Lantzea, zuk dinozuna, bai. Ausarta, da, zezuk alduzu ikan kualitate horiek, baina ez izan ausarta. Baina hau ez du beldu eurrik. Eta horrela jolastu behar da pelotan. Gainera gaur egungo esku pelotan. Bai, oso exigentea da gaur egun. Oso exigentea da. Aireko jokua ondo manejatu behar da, hauek oraindik gazteak dira, baina etorkizuna ikusten zaio bai. Badoa, zako, ia. Berriro, berritik. Eta berriro gurutzatu. Gurutzatuta eta hor mara. Eta entregatu. Berriro, Eta berriro. Honek ez da barkatzen. Ondo. Barra, bai. Peio badaki egiten, ikusten dako. Ez deko unase deko inder hori edo potentzia hori, baina ikusten dako ondo markatzen dakiela, bai. Eta batzutan ekoa izaten da, ez da behar gehiago, baina bueno, gehiago badeko zuen beti hoeto. Beti hoeto, bai. Ia, saka aprobetsatzen du. Airea kentzera. Aukerakoa, ia aprobetsatzen du. Ondo. Armaratu egin du eta pelota horiek azkenean zaildu egiten dira, askotan. Edo, ari hau sartu behar duzu eskua, edo itxoin beha. Baina jarraia normala oso zaila da pelota frontitzera bueltatzea, bai. Ondo. Hori adinak ere bai ematen dizu. Esperientziak, bai. Bai. Bueno, horbiltzen doaz, 7-5. Ez pilota pasatzen izan. Ez. Orlotaka da bikaina, orain. Badoa, bera. Ia, atzelarien pelotia. Ia, nor nagusitzen den. Bai. Eskerrez, ondo pintzen da. Unai, Diaz, ere. Lier jostaiagoa da, baina Unaik eraman egin du. Nik uste Unaz ez dela txoratu behar, ez dela inurrutitik sartu behar, pelotak aukeratu behar dutela, eta pelota errezadunean bere ritmoa sartu, eta hor egiten ari dela min.
Bai, zurekin nago, Mikel, bai. Hor da Peio. Aurrelari biak sakea gurutzatzera eta airea kentzera. Eta justo, Hor dago diferentzia. Hor. Hor da kakera. Ongi. Pilotaka da ona. Hor sartu da. Ongi. Hori doketa. Hori bai. Beste ritmo bat eta Beste txispa bat. Bai. Ikusi beharko da partidu osoa irauten duen ritmo berdinarekin, baina momentuz bera markatzen ari da. Bai, azkenean, finaletan badakizu. Tentsio puntu hori beti dau. Gainera, hori. Arriskuak hartzen badituzu, sartu alda, ala ez, momentuz bai. Zu dinozuna. Ia zenbat denbora iraitzen den, bai. Pasa, ia. Oso, ondo. Kanpora izan da. Pena. Ondo markatua izan da, bai. Pena. Bai, eta hortik, enbede beratzi 6, zazpi, Hor detaietan ona alda finala, bai. Bai, nire ustez, unaz gehiago jokatzen ari da txokora agian. Mintxe ja Peio hasi da txoko ondo kubritzen eta hortik erasora pasa diteke. Abiadura pizkat gehiagorekin jokatu beharko luke Zabalera. Eta ezin eraman lier, hortik zarate. Deskantzua eskatu dute, Eurotakoek. Patxik, aholku oso onak ematen dizkie pelotariei. Esperientzia handiko pertsona da. Bai, frontoi barruan eta frontoi kanpoan. Bai, beste aulkian Beñat Rementeria daukagu, Olaburuko pelotaria dana ere bai. Eurekin entrenatzen gara. Horrek ondo zabatuko deuz. Ikusiko dugu, zeinen aholkoak nagusitzen diren, edo? Hori da. Ia, ber. Takera unaz berriz ere. Ia, oraingoan ere pelota gurutzatzen duen, edo baztertzea erabakitzen duen. Berriz ere gurutzatuta. Bai. Eta sartu, markatu. Hor dauka. Beste aukera bat. Ongi. Hirugarren aukera. Eta atxera bizi. Bai. Eskura bota dio. Orain normala. Ondo aterata du, bai. Gurea ona, edaman. Beste bat. Lasai. Egi. Tanto edar. Baina zu dinozuna, Mikel, arrizko larrei hartzen ari dira. Baina bueno, bere alde, jausten dira tarantoak. Baina arrizko asko. Bai, eta Olaburukoek ez dute lortzen berari jokua kentzea. Benetan unai
seguru ikusten dugu momentuz, baina egia da ere jokuan ez da bilela gehiagi sartzen eta hotz gera daitekela eta hori aprobetxatu beharko lukete. Bai, hola da. Zine, dama. Kakotu egin du besoa Lierrek. Bildurragaz joan da. Horre besoa solte ingan da. Da gora badoan, gora joan da. Baina bildur bari gari. Kakotzen baduzu, ibilbidea mozten duzu. Así es que ez da helduko, edo oso justo helduko da. Hor ikusita, orain, hormarik gabe atera dira. Bai. Bueno, txokoak horretzen ondo ikusten dugu. Bai, Hankas eta fresko. Besoarekin bakarrik zozera jana. Berria ez du guztiz ondo sartu, hankak ez dituelako finkatuta duki, hor ikusiko dugu errepikapenean, hankak iaia airean. Bai, hanka pauso hori dantzan zituen hanka, bai. Hor hanka zudinozuna, finko lurrean, belauna tolestu, gerria sartu, eta besoa luze, tatxera. Baina, garo, pilota eman da dator, orduan ez da erreza. Gazteak dira oraindik ikasik dute, bai. Askotan eman beharra eta ematera joan eta lurren erortzea oso normala izaten da dira honetan. Bai. Askoz gehiago balio du frontizean pelotakada bat gehiago sartzeak jotzera joan eta lurrera botatzea baino, claro. Hor ikusten dugu, nahi, atxeden bakoitzean, pelota hartu eta bote batzuk eman da, erritmo horik ez galtzeko. Oso ondo. Hori, arraro izaten da din honetan, eta berak oso ondo egiten du. Bai. Erantzun ederra. Ederra, bai. Hori hotz geratu da, Nik uste baietz. Ez da hit, baina... Azkenean pilotakada gutxi jo ditu, ez dakit zenbat egiko dituen jota, baina... Oso gutxi, bai. Eta ez zaude konfiantza berarekin. Buruan sartzen zaizu, ez dut jo, eta joaz joten, eta konfiantza barik, eta bebera, bai. Hori gertatzen da, bai. Hormaz, korekin. Ondo, orain bai. Ez da bil sakea aprobetxatzen. Ez ego. Utsa handia. Oparia, bai. Hainbesteko estatu sakea rekuperatzea, hain errez galtzeko. Bai, markagailua dagoen moduan ikusita, oparia. Urduritasuna, bai. Final bat da, telebista, lagunak, familiarrak, azkenean. Hori emozionalki gestionatzea ez da erreza. Adina hauetan eta guztietan. Bai. Baina adin honetan egia da askoz eta zailagoa dela, ohitura gutxiago, urduritasuna, badakizu. Bai. Adin hau danok pasatu dago eta badakigu zer da. Rolaizolaren elkarrizketa bat. Irakur nuen. Atxo, bai. Eta esaten zuen, hori, finala askotara egin barri, joten zela, bai.
haue gazteagoak izan da, eta tantoa berriz unase. Eta badoaz, Mikel, badoaz. Eta ez dute gelditzeko itxurarik. Ez? Nik partidua galdituko nuken, bai. Eta oraindi fresko ikuste zaio, unaz, bai. Azkenean pelota beti alde dauka. Defentsan lan gutxi egin behar izan du, eta horrek desgaste gutxiago sortzen du ere bai. Aurkariak dantzan, Ederra hori. Aurkaria txokoan sartuta zeukan eta primeran efektoa, distantzia eta dena. Eta ikusi da, gozatzen. Bai. Txalo, zaparra da, edarra. Laguntzen saiatu da. Bai, hor oso indartzu zijoan pilota. Hor Robeto atxaelaria utzi. Eta orain, zuk esan duzuna, Mikel, orain gelditu rementeriak partida. Zeo zer latzerik daukan, momentuz ez dute lortu jokua atzera bideratzea eta unasi pelota kentzea, baina, sakea errekuperatzea lortzen badute, ez dakit, momentuz iruditzen zait, bi pelotekin ibili direla, batzuek bakarra aukeratute eta besteek ere bai, hor beste bi daude, ez dakit, zer motatakoak izango diren, agian ordua da sakea errekuperatzean hirugarren bat ateratzeko. Bai, bildur bari, distantzia handia dekorie eta ez daude denbora galtzeko. Momentuz, demostratu dana da, bi pelota hauek erabilita gorriak gehiago direla. Bai, halan da. Ikusi beharko da hirugarren batekin, ez dakit, zeo zer alda daiteken. Ongi berriz, moztu. Ondo lier horre. Bai. Berria ondo zartuta. Eta horremara. Ez dio pelotari begiratu Unai Diazek, ez? Hormara joan da eta aurrerantz begiratu du. Hor pilota begiratu behar da, ondo jotzeko. Hala da. Azkenean orain arte esan duguna, hotz egon daiteke, pelota kada bat, zure indar guztiekin jo behar dezu, eta bera. Buruz eta ondo uzten dion. Eta hori, partiduari entzufatuta zeritzen da. Iruditzen zait berriro lehengo pelota berdina aukeratu dutela. Honetan ez digute kasurik egin. Bote handiagokoa da. Eta gorriena biziagoa. Zelango ezkerra dauko. Bikaina tanto. Lehengo moztu, mugitu kontrarioa eta gero luchatu. Eta tanto. Bera dabil, musika jotzen eta olaburukoak dantzan momentuz. Hori da. Ni ez nintzen egon lehenengo jardunaldian, baina olaburukoek irabazi zuten lehenengo jardunaldi horretan
euren artean jokatutako partidu bakarreri, 22 eta 17. Honek itxura oso desberdina dauka. Bai. Ez dauzka zer ikusi. Ondo armalatu. Ederra pelota Ederra, bai. Eta garrantzitsua da horrelako kasuetan, partiduan pelotakada gutxi jotzen dituzunean, dituzun apur horiek ondo aprobetxatzea ere bai, oso garrantzitsua da. Pasa. Txispa handiko pelotaria da. Unaz, gustua ematen du. Bera ikusteak. Pilota gainera kantxan eta inteligente mugitzen du. Bai. Jokua dauka. Bai. Zake luzeak, zake motzak. Venga. Eta errematea. Dena du. Zake zaila eraman du, Bai. Justu baina eraman du, bai. Horrelako artista bati pelota aurrean uzten diozunean, normalean lan zailak, gero. Oso zaila, bai. Zake ederra. Eraman, Eraman eta prest, geroko pelota kalarako badazta da. Ongi. Mira. Zea bau nahi. Bai, normala. Eskerrarekin ez da bilain ez aprobetxatzen. Ongi. Beste utzi dugu. Ongi. Badago. Partida gogortzen dute eskatu. Hola buruko komeni zaio. Ongi. Ez dauka gorputz handirik Unai Diazek, baina altuera ondo aurkitzen du. Eta begira da. Pilotari segurua da, eta pilotari seguru batek askotan aririoa desesperatu egiten du. Eta aurrean ez badezu tanta bukatzen, gero beira ze aurreleri daukan. Honek ez du barkatzen. Ez. Ez daki zenbat izango dituen egindakoak, baina 10-11 seguru. Ez badiria gehiago. Erakustaldia ematen ari da. Bai. Ontzi azken txakera. Perdida, baina indartzu. Badoa. Ikusi dotzu. Ai. 3, gau. Justu. Ederra. Ondo Urchaga. Zurre onda. Unaz kerlasazio puntu hori erakutsi du. Markagailuan hainbesteko aldea edukita edo. Polit bukatzeko gogo hori asko edukitzen dute. Bai.
Bai, holan da, Mikel, bai. Besoa, behan utzi, goidea, gora, besoa, gora. Eskerrez jarri da, Bai. eskumaz ere bai jarri zitekeen, baina eskerrez jartzea erabaki du, eskumaz hobeto gozatzen ari da gaur. Orain, profesional mailan ere, atxeari guztiak eskumaz jartzen dira. Ni jolasten nuenean, eskerrez jartzen ginen, bai. Hori izan beti erakusten zana. Bai, hori izaten da airea kentzeko estrategia bat, bai. Garaiak aldatu die. Bai, jode, asko. Orain, pilotariak, atletetak dira, atletak. Resistentzia, velozitatea, reakzioa. Dana lantzen da, bai. Dana lantzen da, indarra. Bi utz egin ditu eta ez dio hirugarrenari pasatzen utzi Unasek. Ez? Altuera bai, baina indar guzti pelotak adarretan, a ber. Jokua berriz ere, Unasen eskuetan. Gaur beste abiadura bat dago. Oeste, bai, perfektuak. Eta dena kontrolatzen du primera. Hankak irutik atzera eta airea. Bai, behitu ze ongi, belaunak sartu eta hanka pauso hori aurrera. Hor dauka. Ongi. Gerra. Ez zuen espero. Horak izaten dira tanto onenak. Patxik partida gelditu du, bai, ondo egiten du, Badazpadan... Ez da erlazatu behar. Ez. Atzo, Basaurin, kasu kurioso bat izan genuen, 21 eta 10 egon zen bikote bat aurretik eta partidari buelta eman zioten. Claro, bai. Inoiz ezin da erlajatu. Olako gauza jotatzen dira, bai. Pilota biribila da Laurentzat. Así es que... Eta 22 egin arte inork ez du irabazten. Hori da. Taka aprobetxatu beharko du. Hori bai. Takadatsua egin alizateko. Bai, politiko ongo zen, eta politiko jarriko zen partida. Ona pelotakada. Ona. Justu. Aire. Erra. Eraman. Puntuz. Aukerako hor. Ongi. Aire. Bera sartzen da. Eta ba. Ondo. Bera atxean zegoen. Unaz eta ondo botatakoa, bai. Laguntza oso luzeak egiten dabil, Laura ateratzen, eta, pero bere esparru hori zaintza gehiago kostatzen da. Normala da moduan. Hori da.
da bilguzik godatzen Lier kasuan. Bukatu da. Arriskatu behar zuen. Ira la visibilidad eta askotan olakoak gertatzen dira. Arriesgatu beharra eta kasu honetan kale. Bueno, hemen dugu Unaz Ramirez, partiduko protagonista nagusia. Zuk markatu duzu partidaren erritmo hasieratik, ez dakit nola ikusi duzun zuk? Bueno, nik uste dut nahiko ondo posatu dudala, pilota. Eta, bueno, hori, besteak ere ondo jaztu dute, baina... Bueno, nire iritziz, pilota de itxela, zara, Unaz. Harrituta geratu nahi, Unaz, hori zamar nizun lehenengo, zorionak, beste alde batetik. Eta zelan ikusi duzu partidu hau, eta ligan jolastu zenutenaren diferentziatxo bat. Zuk esango diazu, Beto. Nik uste dut ligan nahiko txartu hasi ginen, beraien aurka galdu genuen, partida hona izan zen. Eta, ondo jaztu genuen, baina partida honetan nik uste dut zeriago egon garela eta ondo jaztu dugu. Hasieratik hemen emankizunean eta esaten egon garena, zuk markatu duzu partiduaren erritmoa. Unai ez da ibili erritmoa hartzen azkenean pelotari pasatzen ez diozulako utzi, momentu askotan. Eta aurkariak dantzan ibili dituzu. Lier juten zitzaizun txokoa kubritzera, baina orduan abiadura sartzen zenion, atzeraka ateratzen zenuen, eta berriz ere baten kontrakoa zenuen aurrean Peioren kontra, eta gehienetan tantoa egitea lortu duzu. Nik uste dut, ondo gozatu dara pilota, espazioak nahiko ondo aprobetxatu ditu dela, eta ondo joraztu dugu. Niri asko gustatu zait, ze lehenengotatik utxune libreak errez aurkitzen zenituen. Eta hori oso zaila da, gainera zu adin bateko pilotari batentzat barkatu. Eta nik nahi nukena da, prestaketa fisikoa eta teknikoa zelan egiten duzuen final baten aurrean. Normal, prestatu naiz, beti bezala. Bi entrenamentu egite ditugu beti bezala. Eta gero etxean pizka bat kirola egiten dut eta Orduan, ulertzen dut, direla bi egun tekniko eta bi fisiko holango zer. Bi egun fisiko eta gero frontera joaten ez batxutan joaztera
eta etxean pizka bat, egiten duzu zure kontura. bai. Ba. Eske ikusi zaizu ere, fizikamente, esan bete, arnaza ondo hartzen zenuela, hankak beti trinko, ez nien lurrean egoten, ondo heldutzen zara pilotara, hanka pausoa ondo egiten duzu. Bai, niretzat, badakituzu aukerak, horrela jarraitzen baduzu, gora joateko, eske horrela jarraitu unaz. Jarraitu lanean eta eskerrik asko. Hori da. Eskerrik asko zuen. Venga, disfrutatu orain. Bueno, nola ikusi duzu partida zuk? Txarto, hasi gara apur bat fresko edo pelotak ezagutu barik, eta hasi di aurrerantza guten euro eta gui apurra astiro berantza buru eta dana, eta azkenien eskapa dudi eta txarto, sin más. Eskuak eta zelan bukatu duzue? Ez dut aukin aukerarik bez eskue joditze, así que ondo. Ondo, bueno, hori garrantzitsua da, Bai. Bueno. Guk hemen ikusi duguna azkenean izan da, momentu askotan pentsatu dugu jokua atzera kargatu behar zenutela. Bai. Ez dezue lortu Unasi pelota kentzea eta, bueno, berak azkenean bere ritmoa esarri du eta zuek pelotaren atzetik korrika ibili zarete. Uste dut duel, mategizala izena larri edo oso bizize guretxago. Irutxate gauzela ea debate ondina ikesteko eta, ostia, polako botiga eta pelotak... Zartu natxuz gorputzean eta kolokazio atletik zuk dinosuna, ezta? Zaila dala... Ikusi datxu, badituzula bi esku onak, gerria ondo sartzen dozula... Bai, polito ikusi datxu, baina hori esan duena Mikelek, ezin izan duzue pilota kendu Unaseri. Hori da, bai. Ez dugu lortu gozatxe pelotigaz. Horrek azkenean aukin dau eragin asko emaitzan eta ganien partiduen zier nik uste dut ikusi dela ez dugule lortu hori. Pelota bat topetiek gure guztoku eta eurek ibili de guztera bai guriagaz eta eurenagaz. Eta hori, azkenean esapa bide. Eta emanaldian zehar esan dugu, hori, beste bi pelota zeuduela hor saskian. Bai, hori esan dugu, bai. Eta, zuen materiala aurkitu ezin da ibili zaretela, ez dakit, agian faltan bota deguna izan da, beste bi pelotetakoren bat edo probatu izana. Bai, joan zarete atxetik, orduan, bueno, esan duguna Mikelek eta biok, izan da hori pizka bat. Hor beste bi pelota daude, ia, probatu eta ankesea bat atera, eta este bikotea desentratatu. Guk ibili eguz, guztire ibili eguz hiru pelota. Hiru izan dira. Eurek azkenean hartu den pelot izan da, gure bigarren pelot izan da. Bai, hori bai. Sin más, ez egun espero eurek ikiltea ingustora gure baterizalagaz. Azkenean lortu da eurek guriagaz onde bilte eta gu guriagaz eta eurenagaz ez. Suposatzen dut esaten didazunagaitik material nahiko juseagoa egongo zala ligako lehenengo jarduna. Hori da. Bai, gure pelotak, gu hartu dugu zenak kasu honetan justo die bizitzabek. Pentsetan hiliko gineela gustora, karo, frontoiei bai asko da, gure frontoien gauza ditut eta gurien ibili ginen gustora, baina ontxe hau izena frontoi bat barrixe guretzak ez dugu ezagutzen eta lurre bai asko tiretzen dau. Bai. Eta horrek nire ustez asko eragin dabe bai. Hemen pelota asko biltzen da, bai. Hori da, eta hau uste dala Unasen terrenue asko, le pega. Kualitatetxako abantai pitzitxu bet bai ikindu horrai. Zer moduz josetxu gez jurretan? Oso, no? Bai. Gara bere humiek, Oso, posten naz, tipo jatorra da eta... Oso. Exigentea eta... Bai. Vale, oso ondo, eskerrik asko. Zueri. Eta holan jarraitu, helduko da zeuzer. Hobeto jarraitzen mogu, hobeto. Bai, hori ondo da, autokritika egitea eta lanean jarraitu, bai, hombre. Vale, da. Seriazo. Irakasle ona daukazu eta. Oso ondo, lider. Bai.
Bueno, oin juvenile finala hasiko dute. Zornotxatik Urko Etxebarria eta David Alonso. Olaburutik Jurreta, Koldo Bikendi eta Unaz Romero. Bai, ia, partidu gogorra dirudi atorrela Mikelek esan doztenez. Bueno, txapa hor irten da. Ia, zelango sakea atatzen duen. Bueno, badoa sakera. Pasa, veremos sakean. Mala sakea Urkok. Ongi moztua, eraman, Koldo Bikendi. Luze David Alonso eta tanto. Hormara ondo sartu deu pilotia eta hortik edo atxetik aurrera esatoz pilotaren bila, baina hankageldian ezin da hortik pilota eraman. Badoa Urko, sakera. Sake luzea, Koldo Bokairez. Hor dauka pilota, ez dio distantzia ondo hartu David Alonso, bai. Ongi. Badoa berriro, ondo. Ondo Koldo Bikendi. Badauka indarra, bai. Ezin eraman, eta Jurretakoen lehenengo tantoa. Ondo landu du Koldo Bikendi tantoa. Lotamoa indartsu muginduz eta gero atxera bota eta ezin eraman Unaz Romero. Pilota aldaketa. Sake ona, beratzira, ez, luzea eta hormara, oso ondo. Koldok badu txispa hori eta igertzen zaio hor, nik uste dut diferentziak berak markatu duela. Ea jokoan sartzen den harin batean, tanto bikaina ikusteko. Sake ona.
ongi eraman du Romerok. Alonso oraindik ez da bilondo jartzen pilotara. Pilotaka da ona, ondo gozatu du. Gerria ondo sartuta, baina gora urko Etxeberriak. Baina ondo. Momentu ziru bat. Koldo Bikendi eta Unar Romero aurretik. Eta Laurak, hori, partidan sartzen saiatzen ari dira. Hori atxelari utzi behar zaio. Zehor horma emango zuen eta ongi tertengo zen. Azizke, arazo barik. Askotan norangoa gertatzen dira, atxelari laguntzekotan. Bueno, hasieran da, ez dago hain gaizki. Baina Iurretakoak, 3 tantu aurretik. Presto ona. Ez du aprobatxatu Alonso. Orain bai. Romero ezin jarri dabil. Hor dago, Bikendi sartzen danean, igartzen da, velozitate desberdina daukala. Beste martxa bat. Itzuneak bilatzen, bildur barik. Gora. Hankageldian jodio pilotari. Pilota ezin da hankageldian jo. Atzetik aurrera joan bar da. Pilotaren bila. Ezin da pilota guregana etor. Gorputzean sartzen da eta hortetik ateratzeko zai. Eta horregaitik, gora joan zaio. Doa Etxebarria sakera. Ongi, hor. Ongi sartuta, markatuz. Baina hor, beste velozea dauka Koldo. Hor oso argi ikusi du eta prisak txarra diria. Hankageldian, hankapausoa atxean, aurrera marzuen. Baina, bueno. Ikusten zaio badituela gauza, kora horrean, pilota mugitzeko eta tantoa bukatzeko. Arazo barik. Orain, nik uste dut, gorrien estrategia dela pilota atxera, Nahi dute Koldo ebita atatu. Ez dakit. Ez dakit eten den, Rementeriak eta Bikendik, orain txikusiko dugu, errepikaldian,
ez da ikusten, epaia dago. Bueno, epaiak ondo ikusten dute beti, eta hurbil daude, epaiak esaten duena egin behar da. Tanto ahaztu eta hurrengora. Resto ona. Romerok. Gorda, Bikendi. Ongi, Gerria ondo sartuz. Alonso altuera oso ondo aprobatzatzen deu. Eta bueno, horrekin nahikoa deu askotan Bikendi ebitatzea. Hor dauk aukera, atxera, ongi, defentsa ona, Ongo pilota queda polita Ormara, ondo atera du Romerok. Ez, gaizki, gorputzean sartu zaio. Distantzia gaizki inertu deu, bai. Eta hor daude, 5-4 juretakoak aurretik, baina ezin dute abantai handiagorik lortu momentutuz. Badoa Urko Etxeberria. Ongi Bikendi, oso ongi. Joder, oso ondo. Oso ondo Urko Etxeberria. Biak ondo, Orain ikusiko dugu errepikapena. Sartzen du bolea bikaina. Eta Gerria sartuz eta besoa pizkat kakotu eta zabalean. Markatu bakarrik. Tanto ederra bien aldetik. Eta bueno, 6-4. Zornotzako lagunonak pilota eskola aurretik. Gaur dira ere Zornotzan Master Kaiolako finalak. Gaut erdian jogatzen den txapelketa bat da. Bai, juvenil mailan eta 22 azpikoen mailan. 22 azpikoen mailan, Iraitz Zubizarretaren anai gaztea jolazten du. Oier Ormaetxeren aurka Lezamako pilotari polita. Bai, ia zer gertatzen den. Ongi, gantzo ona, batu, Orma askorekin, baina bueno, hor utzi du orain, Etxeberria, atxera, ongi, oso ongi, David Alonso. Koldo badabil pilota mugitzen indarrean eta utsuneak mugitzen bebai, Oso ondo dabil. Eta gero atxeratzenean potentzia handiarekin gainera. Hor, entregatu egin duz, begira. Begira zelan motantoa. Askotan, arriskoak hartzen den dira, Zuzabiz tantoa dominatzean zen denbora osoan, baina, klaro, alduzu momentu batean utxune libre usti, eta nahikoa da ganera Urko Etxeberriak oso ongi erabiltzen ditu besoak eta besoak akototuz, markatu du zabalean eta tanto edarra. Orain deskantxoa, ez dakin no eskatu duen, uste dut Mikelek, bai. Ongi etorriko zaie lauei, ze tanto pare bat oso horrak jolastu dituzte. Orain hemen garrantzitsua da
botilen lana, bai psikologi aldetik eta bai teknika aldetik. Esaten diotena, saiatu behar dira kantxan trasladatzen eta egiten. Bueno, altxatu dira, badoaz dirudienez. Zazpi lau, Zornotza aurretik Jurretaren aurka. Gora Juan zaio Unaz Romerori. Opari horiek orain abantaila handiago ematen ari zaizkie Zornotzarrei. Ia ongo sakea eramaten duen. Oraingoan bai, oso ondo gainera. Pilota kendu aurrelariari. Ondo jaitxia, hor, ez bere aurrean zegoen Koldo Bikandi, así es que hor arrisku oso handia. Pilota aldaketa, Jurretakoek euren pilotatarako dute, eta ia sakearekin min pizka batek egiten duen Koldok. Baditu kualitateak eta. Badoa Koldo sakerea. Horma asko. Mera tanto. Melaunak ez ditu tolestu, eta zuze jotzen baduzu pilota, ezin da zu buenara eramaman. Bueno, beste gauza bat da, sakea indartxu zetorrela. Bueno, nik esan dudan da lehen, sakearekin lehenengoa eta min handia momentuz. Velozitate handia ematen dio sakeari. Orain ongi kolokatu da, kaskerrarekin ondo. Roteoa, baina ez du usten, Urko Etxeberriak ez duzten pilotoa jarraitzen. Egiez egindakoa, pizka bat. Ez dioskatu Eunar Romerok Bikandiri. Hor atxeraleariak agintzen du. Etxegin behar da. Garrantzitsua da aurrelari eta etxelaren arteko harremana eta itxe egitea eta gainera hori atxilariak ikusten du dena frontoian, berak agintzen du. Ondo eraman du,
Orain ere sartu zaio pelota. Ez dio distantzia hartzen. Pilota gorputzea torri zaio. Eta kendu nahian, ora, bi pauso atxera eta gero aurrera. Faltaza zaio Romerori. Ikusten dira pilotak nahiko biziak direla. Orduan, ez gaude lehenengo tantoetan. Ia partida ardean gaude eta holango hutsak opariak dira. Eta tanto bat egitea asko kostatzen deu. Ez da erreza ganera. Eta gainera markeiora atxetik eraman da. Oso ondo. Bajada ona, Bikendik bere jogatzen ditu, badaki tantoa errez bukatzen deu. Potentzia aldetik ere oso egina dago, bai. Hanka harina ditu ganera, beso luzeak, gorputz ona pilotan jolasteko. Sakea orain erdira baina indartzu. Eraman David Alonso. Ongi, aurrera libiak ongi. Ongi ere David Alonso, Romero orain. Berriz gora, birugarrena uste dut dela. Baina orain ondo jarri da pilotara. Ondo gozatu du eskuan eta horregaiti joan zaio gora, bai. Baina ondo. 17 partidu erdian eta oraindik zornotza aurretik. Sake ona, ondo egin du, hartzen. Ongi atxelaria, ongi. Ongi pilotaka da ona, aurko Etxebarriak. Ongi eraman du Unar Romerok. Ormabikoa eta tanto. Heldu da Bikendi, hanka onak ditu, baina oso ajustatuta bota du Ormabikoa Urko Etxeberriak, tanto ona. Orain deskantzua, eskatu du Juirretako botilliroak.
Eta doa aurko Etxeberria sakera. Ia. Normaltik tenda eta eskumaz jarri da. Justu sartu da, Ondo osatu du. Urko Etxeberria, baina gora joan zaio. Sartuko bazen barruan, oso urrun joango zen pilota hori. Pilota aldaketa, dirudienez, Brontxen Aldizario aldetzen Koldo Bikandi, Unar Romero hori, ia zen nahi zuen hobeto. Eta haien atera dute. Ia, Koldok sakarekin asertatzen duen. Hormian ondo sartute pelota, eta Azpiti. Erdira berriro. Justu samar, baina barruan. Pelotak da bikaina eman dio orain. Ezin eraman. Eskerrarekin. Altuera erdian, besoa luzatu Albos. Eta Zazpira etorri da, baina eman da. Eta David Alonso ezin eraman. Bueno, 12-9. Oraindik partida asko faltan da, eta ia, zer gertatzen den. Momentuz dirudi orain ja, lau pilotariak berora durela, eta gogoekin txapela atxera eramateko. Berriro erdira ateratzen ari da. Ongi, sake erresto bikaina. Oso ondo. Ia. Hor, ez du altu askorik David Alonso, eta ondo aprobatxatu du Bikandik. Hanka aurreratuz, efektua ondo mingainez eta tanto bikaina. Orain Ormala ondo egin du sartzen Etxeberriak. Etxeatu du erdi frontizean, baina indartxu. Hor dauka aukera. Eti goleoz. Ongi defentsan. Justo baina buena. Barruan. Tanto bikaina, Urko Etxeberriak, efektuarekin txokora. Lehenengo ondik zabaldu. Aurkaria urrundu, utxunea ikusi, eta Ñakua ezin hobeto bota, Hori da, tantoa lantzea eta bukatzea. Oso ongi dabil Urko Etxeberriak gaurko partidan. Hor dauka pilota. Erdi frontizean. Oleak da bikaina. Bikaina izan da tantoa. Hori duzu errepikapena. Koldo, baina hor, goiti, bera. Teknikamente oso ondo jartzen da pilota da mutili hau. Oso ongi. Eta gero indarra dauka, txispako pelotaria da.
Ongi, zabaldu, jode. Zelango hiru tanto egin dituen jarraian. Bata bestea baino politagoak. Bai, hor dago diferentzia. Nik uste dut diferentzia partidan, Urko Etxebarriak ari da jartzen. Bai, velocidad atletik eta tanto bukaen atletik ere. Eta zan behar da ere, David Alonso seguru dabilela eta lanean. Pilotaka da bikaina. Ondo gozatu dut aurmarat. Tanto bikaina. Oso ondo David Alonso. Lehen esaten nuen bezala, seguru eta pilota jotzen eta rimatzen, bieten dabil, bai. Orain Jurretako rementeriak eskatu du deskantzua, bai, ze 16 badoaz aurrera, eta nekaera da guztiontzat da berdina, baina gehiago defentzen ari bazaren momentuetan eta pareja, klaro. Estrategia aldaketari ikusten dugun Jurretakoen aldetik. Sakera Etxebarria. Ostras, sake luzea, airez, Bikendi. Berria sartuz, HDA. Romero Keraman. Hor dauka Alonso, kaseratzeko pilota. Ongi airez, Bikendi barkatu. Aurrean Hila da bizi da bizkoak. Arrisku handia hartu du. Utsunea bai zegoen, baina irten da, ezen irten berdin zan, Hila da bizi botadu. Pilota aldaketa. Orain Bikendi dauka sakea. Sakearekin azertatzen duen eta tantoren bata ataratzen duen. Mutil honek errematetzen ongi badaki. Luze pasa igual, luze joan da aurkitzen, Alonsok entregatzeko eta aire sartzeko aukera izateko. Orain beste sake bat.
zegoen Etxebarria. Eta huts, jauzi zaio pilota Bikandiri, eta opari horiek oraingo markagailua ikusta, ezin dira egin. Edo saiatu hobeto egiten. Badoa Etxebarria sakera, sake ona. Dikentzen du oso ondo pilota. Ongi luzatu du. Normala gainera, ez hori da helduko. Ongi, Etxebarria. Unar Romero pizka bat. Desesperatuta ikusten du. Normala da. Final baten aurrean, lauren nahi dute irabazi azkenean. Badoa Urko berriz. Ongi Bikandi. Horre ongi usatu du. Larre. Lasaia gaiago. Hor pilota berriz atxera eta tanto hasi. Ideia ona izan da, baina larre izabaldu dugu. Larre. Luzea barruan berriz Romero hori pilota jandio. Aukera, ondo luzatu du atxera. Ongi Alonso. Ongi Romero. Ongi barrura sartu. Etxebarria, ongi. Atxamarrekin jondio. Hori daude egunak etetzen dela eta beste batzutan ez. Eta, gaurkoan esaile askorik itetzen.
Etxebarria sakea da. Ongi, sake ona Ormara. Barruan. Justu baina barruan izan da. Ondo mostua, ondo sartu du berria Bikandik. Hor dauka Alonso, justu heldu da. Hor dauka, Ñaku atxokoan. Oso ondo Bikandi atxeratu pilota eskerrarekin. Ongi Alonso ere. Hor bien erdira, ondo. Prez Bikandi. Atxera erdi frontizean jota eta atxera. Bila. Entregatu du orain. Ondo Alonso, bien tartera eta Ormara. Eta dirudi Bikendia desesperatuta ikusten dugula. Ezaio zer tetzen eta defentsa arloan ere pizka bat justu dabil. Eta hoi amabi eta Etxebarria duzakea. Ongi Bikandik restoan. Ongi geisten du, ongi. Romero orain lanean. Ongi. Etxebarria beste dizdira bat dauka pilota jotzerakoan. Ormabikoa. Eta tanto. Bai. Bikaina izan da. Berak landu tantoa, hor ikusten duzuenez, hori azkenengoa Ormabikoa da. Heldu da Bikandi, baina efektu handiarekin ezin izan dugu pilota eraman. Eta 21-12. Azkenengo sakea egitea, pasa izan izan. Ongi. Ñaku atxokoan, eta tanto. 22-12 irabazi dute Zornozako pilotariek. Eta, esan behar da, Urko Etxebarria izan dela partidua markatu duena, bai.
Bueno, hemen du gurekin Urko Etxebarria, Bai, zorionak lehenengo eta behin, eskerrik asko. partidu bikaina jolastu duzu, eta, bueno, ni jakin nahi nukena da pizka bat zure iritzia, ezta? Zeran ikusi duzun zuk Ba, partida. Printzipioz pixka bat zaila, ze Bikandi airez oso arriskutsua da, eta hasieran geuden pixka bat empateago, baina ja ez dakit ze tantoan eduki dugu igoera ona, eta hortik aurrera ja, ez dakit 22-12 edo geratu gara, Bai, eta, bueno, azkenan nervioak eta guzti presioa beraiek zeukaten, azkenan zijoaten galtzen, eta, bueno, aprobetxatu dugu, eta ondo. bai, garrantzitsua izaten da, bero irtetxea frontoira. Bai. Ze, eske, ez bazara irtetxen bero egin aldizute kriston, Zuloa, bai. Osa, atera Zelan bazara nik- ja a tope. Zelan ikusi duzu zure atxeraria, David Bai. Alonso. Oso ondo. Oso ondo, ze dena eraman du ia, sake pare bat edo agian utxe egin du, baina niretzat jokau du oso ondo. Bai, nik egonez hemen partida retransmititzen pizka bat, eta ikusi zaio seguru, kentzen zuen airea, eta Bai. Eta altzuenean laguntzen zizun, pelota atxera botatzen, Bai. eta oso ondo. Bai. Zelan prestatu duzu final hau? Ni, eske ez dut asko prestatu, ze egon naiz lauterdian ere bai jokatzen, eta prestatut gehiago lauterdi, baina pasaren asteazkenean egon nintzen prestatzen pizka bat sakeak, paretarekin kentzeko airea, ze oso arriskutsa da Bikandi airearekin. Eta, bueno, sakeak entrenatu ditut ere bai, biparetak eta horrelakoak, eta aire sartxa ere bai, boleak eta gantxoak. Non entrenatzen duzu, Zornotzan edo Basaurin? Basauriko kiroldegian, Artunduagan. Orduan, Mikelekin, zaude, ezta? Bai, Mikel. Vale, oso ondo. Beste galderatxo bat. Pilotak, zelangoak ditu zaizkizu? Guztiak ziren oso bizitsuak, Agian beraiena pizka bat gehiago, baina materiala bizia. Bai, gainera, lur hontan pilota ibiltzen da pizkat gehiago. Bai. Lur noblea da. Ikusi da ze ni jandut baten bat, eta, bueno, uste dut guztiok jandugula. Bai. Bueno, eskerrik asko, zorionak, Bai, eta eskerrik asko. holan jarraitu. Bai. Vale? Kaixo, Bikandi da, Bai. Bikandi. Zeran ikusi duzu partida, ber? Gatza. Gatza, ezta? Besti gehiago izen dizta, ezin dugu ezein. Berak esan du, espere zutela beste Bikandi bat, ze nik ezagutzen zaitut Bai. ere, eta nik uste dut gaurkoa baino gehiago jokatzen duzula, askoz gehiago. Igual bai, zena. Ezin izen da gehiago egin. Zaiatu aldan dana egiten, baina ez. Vale. Ezken ez. Non ikusi duzu, non egon da gakoa, zuk uste duzu, partidaren gakoa? Ez da, igual, atzela ize beraiena golpez gehiago zan, eta ni lan asko jerri zau da, etorri datezen pelota, egotaz asmatu, eta horrezatik igual izen da gakoa. Bai, ni kontuatu naiz, hemen egon izenean partida retransmititzen pizka bat, Unas Romero ezela ondo jartzen pilotara. Bai, batzutan... Pilota jartzen zuela. Torneo guztizen zehar ondo jogatu hau, oso seguru da, ez da pelota difaietan, baina gaur, ez da, igual pilota asko egon danez, nervioso samar egon danez, ez da bere nivela gehizena emon. Finala bak izulan handian, beti bai. markatzen dute diferentzia bat. Bai. Bueno, Eta pilotak zelangoak, ez da, igual, askotzu igual. askotxo igual, Bai. bai. Hemen jogatzeko igual, gainera ezagutuz lurra hau, ez da? Bai, anintxue da. Arintxue Horretan da, bai. adibidez hone pelotak probau egin zenien, gitzitza hausien, eta hobeto jokatzen ginen horregaz, baina hemen, probetan hasinaz, eta zaut, hostia, zer diez honek. Zer den gaur, Bai, bai. ikusi da. Zelan prestatu duzu finala? Bueno, Jose Txugaz edo... Eh? Jose Txugez edo... finala zan, Bai. pasauten? Prestatu. Prestatu.
Bueno, egon gara egin dugu entrenamiento batzuk da, baina, bueno, ez dugu pentsau ez asko finalien, partidu asko Bai, normaltasun handizen, handiz. bai, betiko moduen ibili gara eta aldan moduen preparagu. Eskerrik Bai, asko. bai. Ba, holan Bai. jarraitu, Bai. Vale? Animo. Bai.
Bueno, arratsaldeko 3. finalaren bila, ez? Bai, nagusien finala, final irekia. Koldo Prieto, Amurrikoa da. Oza, barkatu, Koldo Iriarte Amurrikoa da eta Portugaletetik jogatzen du. Nirekin asko jolastutako pilotari simpatiko eta alegrea, bai. Aurrelaria bera. Daniel Beitia ikusi nuen Master Kaiolako txapelketan, lauterdian, eta kristolango partida pare bat egin ditu. Eliminatuta geratu izan da final laurenetan uste dut, baina pilotari bizia. Daniel Beitia edo Bingen Beitia. Honek anaia txikiago bat dauka eta Igual, bai. hori bili dala jokatzen. Bai. Ontxe behiratu diot, egia. Hemendik dabil Bai. Ma txikia da barkatu, bai. Jo, antza handia daukate, bai. Bai, ze atxean ikusi dut, esan dut, izan da. Erratu naz, bai. Bueno, bat utz. Bizi hasi dira laurak. Beti izaten du garrantzia hasierak eta, bueno, ikusiko dugu berria nola azten diren hauek ere bai. Bai. Lehen esan digugu Koldo Ortizek bihotzeko arazoekin ibili dela eta nahikoa egiten duela zuruz jantziz final batean egotea. Así es que meritu itxela dauka. Opa! Zelago gantzoa, bikaina. Hobeto ezin. Koldo kondu du, baina sartu da, Hobeto egitetik ez dago. Zeanurik eskola pelota bikaina dauka, txikitatik handietara, beti daukate pilotari oso ona. Eta ez da gaurko gauza, urteetako gauza da, urteetako lana. Bai, argi dago. Ondo Koldo. Erraz. Pilotaka da. Ongi. Ederra. Eta hemen ari dira bibotean. Protestaka, aurreko pelotaka da. Bai, baina... Azkenean epaiak agintzen du Eta kasu egin behar zaio, horregatik daude hor. Bai. Bi bat. Gantxo bikaina esan da, Eta aprobetxatu beharko du, ikusten duguna haitik, Beñat Mendia ere bai, jokatzeko dago. Odon gantxoa, bi botean eramana edo batean eramana, oso ondo bihurritutakoa zen, eta aukerako baldin badauka, erasora joko du. Bai. Koldo. Ongi, hartu altuera pilotak eta atxera. Ongi Koldo. Iriarte.
Errezera gora, baina. 3-1. Kendu nahi hori badakizu. Askotan gerditzen dena, bai. Fijatu naiz, Daniel Beitia ez daukala gorputz oso handirik atxean jolasteko, baina hanka pixiak ditu eta primeran jartzen da pilotara eta teknikamente egiten du dena ondo. Gian lako sakatatzen duen Ortizek. Ia pasa, bueno. Ederra. Ongi, normala, daramaten du, joder. Ongi. Hortxe pizka eta arrotzea kostatzen ari zara Iriarteri. Bai. Atzetik hobeto dabile arrotzen. Ongi Mendia. Atzean zegoen Ortiz. Eta ondo botatako jada. Lagunari laguntzen. Horra aurrean geratu dalako Iriarte eta laguntzera joan da. Bai, garrantzitsua esaten da haien artean laguntzea. Eta askotan aurretik jokatutako kadet eta juvenilak horrelakoetatik ikasi behar izaten dute. Hori da, bai. Ez da asmatu. Ederra tantoa. Bizitasuna dauka esker horretan. Bai. Teknikamente, bai, ondo jartzen da denbora osoan. Eta ez du beldurrik. Beldurrik kentzen duzunean, gakoa horre honarteke partiduetan. Zein gehiago asmatu aurreko partean. Atzelari biak, euren lana egitera etorri die. Pelota asko sartuko dituzte, ematen dena betek. Eta aurrelarietan aberria nor nagusitzen da, errematean. Ongi. Pelotakada edarra. Ondo. Kendu. Fonti zerdian, baina jota dator. Daneleko oso ondo bideratzen du pelota. Bai. Pelotak da... Egian ez du jogatzen hainbesteko violentziarekin, baina danak esker paretera. Eta indarrarekin. Oskoldo Pretok ez daki gomine egin duen. Atxamarren baten edo atxaskalean. Gertatzen da holakoetan, egian pelota eta lurraren artean edo geratzen zaizula atxamarra eta... Mina eta atxaskala altxatu edo... Bueno, jarraitzeko dago.
Pasa eta asko gaitik. Fresko dago mendia. Koldo hori atzamarra errekuperatzeko denbora emago du, gutxienez. Bai, gutxienez, bai. Bildurrik gabe sartu da. Ez dauka askori. Ongi mendia. Ondo ireki eta indarrarekin gainera. Bizi da erabil pelota Bai. esker horrekin. Hasi da netatek, Era markatzen ari da azkenean partiduaren erritmoa. Lehenengo partiduan Unasekin gertatu zaigu eta oraingoan ere bera dabil pelota mugitzen. Badabil Koldoz espadarrapoa jartzen txamarra horretan. Posible da momenturen baten edo agian atzamarra begiratzerako orduan edo esparadrapo agian puskatu egin du eta berriro ondo jartzen eta Ondo estali. eta sufritu behar, nien pizkatu aldin badago sufritu behar, finala da. Finala da. Eta jarraitu. Lanean. Askotan esaten da ondo jolastea garrantzitsua dela, baina finaletara behin helduta irabazteak balio dela. Bai, bigarrenaz ez da inor oroitxe. Hori argi dago. Bueno, sufritzea eta irabazten saiatzea. Ez dago besterik. Talana eta talana. Badoa mendia sakera. Ui, ze pena. Tantoa zan. Tantoa zan eta ondo eskutatutu du gainera. Horrik ikusten dugu, Zabalera bidean jarri dela Koldo. Bai. Totalmente engañatu dugu. Bost lau, Partidua, bero. Eta orain arteko biak nahiko paretsu hasi arren erdian apurtu dira. Ikusiko da orain zer gertatzen da. Bosna. Sakera. Ongi. Esto ona, Errez abil behitu. Bai. Hori zaila. Pelota kada ona. Bai, ondo baztertu da. Iriartek ondo basatu du. Ondo gozatzen duzunean. Gehienetan normala joatzen da. Eta hortik lan zaiak. Bai. Lauan arrimatzen danean, indar pizkatekin, heltzeko aukera dago, baina bederatzetik
pelota indartsu jo behar da, eta harri matzen denean oso zaila du. Oso zaila, buena eramatea bai. Jauzi zailo. Ondo joan da, baina jauzi zailo pilota bera. Ez du eskuan ondo sartu. Pizkat motz bezala geratu zaiola iruditu zen momentutxu bat. Orain. Orain hasi dira tantoa dominatzen, zean uriko pelotariek. Ongi, Koldo. Ongi ere, bendia, Beitia barkatu. Lurretik, lurretik zatu. Horriko zuko dugu, lurrera botata. Bai, sartu pelotaren azpian. Azpian eta indartsu eta markatu. Biak egin ditu. Atzeen askatu zean horiko botilleroak. Bai, eta lehenengo atxedenetik ona guztiz aldatu da. Bai. Zeo zer esan die, Kontxefu ona. Urrezkean pelotariak. Intentsitate handiako partidua da. La finala eta arnasa ondo rekuperatzea garrantzitsua da. Betetzen zaenean, deskantzatu eta aurrera. Gorputzari buelta ematea. Alturarekin eta urruntu jarriz, Bai. Horre egiten ari da min. Urrungo pelotaka da aurrean geratzen zaio eta hortik osatzeko aukera. Iez egindakoa. Opari horiek, finala dagoen moduan, ezin dira egin. Klabeak izan alde. Bi pausu hautxera eta pilotaren bila. Ezin datorre pilota gure gana. Ja, badaukate adin bat eta jakin egon bat eta dena.
Eta hauek final asko jokatutakoak izango dira. Hori da, bai, segurazki. Hauek ez dire kadeteak modukoak azkenean Bai. esperientzia gutxirekin eta barkatu alde izkizun horitakoak. Ongi, Iriarte. Guztia sartzen hasi da. Eta guztia zizaizu ongi irten. Bueno, ia guztia, bai. Ia, orain pelota aldaketarekin. Bai. Bainarekin, a ber. Pelota horrekin, zei tanto segida nahi dituztela. Ia, berri honekin. Luze egilenengoa eta motze bigarrena. Gertatzen da batzuetan horrelakoak. Baina holako takadari... Oparia. Holako takada gelditu ondoren ezin da holako paririk egin. Berriro besten pelota, 6 eta utzekoa izan da pelota horrekin egindakoa, eta berriro ere pelota hori kantxan. Pasa. Taka oso luze baina orain ere bai. Dela erantzunik gabe geratutakoa zen. Bai. Take luzea mina egiten ari da. Barruan. Labandu behon egin da, pizka bat. Azken tanto hauetan erritmo pizkat galdu partidak. Bai. Ia berriro lehengo erremate sortara bueltatzen gehan. Ikuskizunaren zatuta ona izango da. Ona izango da, bai. Ongi. Pelotaka bikaina, orain gozatu du. Eraman, eta kendu. Beste bat. Ongi. Eta kendu ere, Beste bat dauka hor. Bien tartera. Ez dakit peloten artean pisuan edo desberdintasun egongo da, baina honekin behitia asko zerozago ikusten dut. Bai. Eta gehiago gozatzen du pilota ere. Ongi. Eraman. Eraman horaka koldok, boteak askontuz. Hor botarekin kontuz zeure da duzu. Ikusi zaio pilota jauziko dela berarantza. Orduan aurrera jarri behar zara.
keinu txarra pase izango zenaren uste eukiko zuen. Bestela horrelakorik ez da behar. Maskoarekin, indartu. Koldoren molea hori kuntzeko edo. Gola. Berdintzeko aukera darra eduki debie, bai berriz bitanto. Goitik urdinak. Eta pelota aldaketan. Bai, gorriak ez daute hain gustora urdinen pilotarekin. Batez ere atzelaria pelota gutxiago kentzen eta orduan, Beñatek pelota gutxiago dauka errematatzeko. Beste pelotarekin benetan Dane oso ondo dabil eta Beñatek gero pelota eukitzen du aurrean. Bizkaitik, baina gora. Partidu erdian, ja, 3 tanto aurretik urdinak. Eta askotan gertatzen dena. Danok dakigu hemen hurbildu baino pasatu ez, psikologikoki oso gogorra izaten dela. Bai. Hor ikusten zara eta tantu batera jartzen zara eta tantoa beste aldea erortzen danean, hor psikologikoki min handia ematen dizu hori, bai. Ondo atxeratu du orain, Koldok. Txisparekin dago, Koldok. Lehen komentatu duzu, bihotzeko arazena eta izan digula, eta urtebete kantxetatik kanpo ibili da, baino ez du ematen. Ez du ematen, ez. Pisua hartu du. Baina, bueno, jaitsiko du. Orain, udako partietan asko jolasten du kanpotik. Aldatu du. Bai. Joder. Zeren gabistasunez darama pilota. Txapa. Eskerrak, bestela lanak egiko zituen heltzeko. Bai, lan handiak. Denbora eskatu dute. Zean narrikoek. Bai, zeia, malau bederatzi badoaz eta hobeto eseri pizka bat. Zer aldatu behar. Bai, arnaza hartu eta estrategia aldatu. Eta ikusten duguna beti, ja Koldori min guztiak kuntzaizkio. Bai.
eta zean horitik kontxejo gehien aurrelariari, kasu honetan. Bai. Holan da. Partiduaren gakoa ematen du, hor ikusten dutela. Bai, eta hor da biz. Urdinak 15. tantoaren bila. Ederra. Aurkariak ere txalo egin dio. Bai. Hori polita zaten da. Partida baten barruan dagoen tentsioarekin zure kontrarioak txaloa jotzea. Oso detalle polita da. Hori da, pilota dituen gauzetariko gauza bat. Beste kiroletako, aldarrikatuz, bai. Bueno, deskantsuak bere eragina eduki du. Jaten du aurrean gehiago jokatzeko esan diola, eta hori egiten da. Pasa. Ia zaion aurrekoan bezala gertatzen orain, eta takeri eusten dira. Aurrekoan gogoratu pasaren ondoren falta etorri da. Falta da, bai. Ia, azta atatzen duen. Mendiak. Zerdian, baina atzera, normala. Errez. Azken da iriarte, bai. Nire iruritzen zailana da. Mendia pizkat gehiago motzean ibili beharko zala, egia da, markagailua horrela egonda zaila dela, arriskuak hartzea, baina hasierako partean motzean jokatu duenean egin du min. Bai. Eta orain azken tanto honetan ere bai, dejada motzea mota duenean egin du min. Bai, azpeti da bilenean, hor egiten du min. Hortze ikusi da. Hor ikusten da, hor egiten duela min. Luzean jokatuta, Koldoko oso errez ateratzen du pelota atzera, eta azkenean min makurtzeko hortan egiten dio. Makurtzeko eta arazoak ditu Koldo. Pelota kada bikaina. Pelota honekin oso errez da bildan. Beste bat. Koldo seguru, David, oso seguru.
olakoak ezin dira utzi egin. Partidu irabazi nahi bada, Horran ez. Pausu bi atxera eta atxera pilota. Geldian zaila da pilota sartzea. ino iruditzen zait asko zauzartan jokatu behar duela Einaz Mendiak jokua dauka, erakutsi du, eta bere esparrutik kanpora jokatzen ari da askotan. Eta betik irabili behar du pilota min gehiago egiteko. Sekoldo goitik ondo defenditzen du eta atxeratzen du pilota. Zaila atera du, bai. Olarre. Saiatu da, jokoa mobitzen, tanto bukatzen. Ondo dago, baina lasaiago, pizkat lasaiago. Pizkat markatu, mugitu eta gero daukasunean, bukatu. Lasaiago. Ez dakit, Zalantzak ditut ere, bai. Zalantza ditut, bai, zure moduan, Mikel. Ia errapiketenak argitzen digun. Epaia hurbil zegoen, baina pelotariak ere ez dute protesta egin, hasi eske marra gainean izango zen. Gola. Amairu amaz. Gola indartzea dauka. Azte honetan indartze dira. Bai. Sakea erdira eta tadanto. Eta hori ikusita partida geldituko dute. Bai, ongi egiten dute. Atseden aldi taktikoa. Bai. Ez da neke kontua. Bai, ikusiako Koldoriz zelan eskatu duen denbora. Tantua bukatuta eta jarraia.
berriz ere kantxara lau pelotariak. Eta ia, atzeen aldiak ratxatxu hau mozteko balio dien urdinen. Bitantura daude bakarrik. Erra. Bikaina pelotaka da, bikaina pelotaka da. Gerri-gerria sartuta. Oso ondo gurutzatuta. Oso ondo. Ezin zuen ezer egin Daniel Beitiak. Motivazio aldetik, tantu hori egiteak, asko esan nahi du, haientzat. Tanto batera jarri ezkero, arriskua ikusiko lukete, ointxe berriro, oxigeno pizkat. Golan da, bai. Sartu du. Ia, errematerako aukera sortzen bi atzelarietako batek aurrelariari. Nor baino nor, David atxelaria. Elkar dominatu ezinik. Bai. Hortxe, a ber. Ondo laguntzen. Aita bainat ere. Egumar askoarekin. Berriro lanera atzelari biak. Kapa da, eta tanto. Eskapa da, baina finala da, eta tanto. Markamena eskatu du Iriartek. Baina barrutik poza eukiko du segurazio. Claro, hori da. Hori falta zaite esatea bakarri, Mikel, zuk esan dozu. Hori da, bai, eta gainera zortzigarrena. Lehenengo pilota ataratuko dute. Es muy tosco, tío. Venga, codo, venga, dale. Eta lau tanton faltan. Hola, hori da. Koldo ere. Txartu eman dio pilotari. Konfiantza handia dauka bolean, eta... Bai. Ia Beñat Mendiak aukera gehiago dituen aurrean pilotan sartzeko.
Ausart jokatu behar du, hasieran hasitan moduan, Ausart jokatzen hasi da, tantoak bukatzen. Gero, markagailuan atzetik jarri dienean, bere jokatzeko eraldatu dut, eta niretzako okertu egin da. Bai. Ederra. Ederra, bai. Ondo. Berriro hankageldian. Hankageldian eta kapauzoa egin barrerik. Pilota jota zetorren ganean. Pelota gainera etortzen zaizunean eta zua ezarenean pelotaren bila joaten. Arazoak. Hori da. Oleaka da ederra, Bai. Ies egindakoa, ondo bildu Koldok. Horra aurretik altura pizkat gehiago bilatu dago. Bai. Bestela, orain bezala, atzeraka ibiltza tokatuko zaio. Bai. Ongi. Koldo seguro da, Iriarte oso seguro dago. Bere lan egiten. Bai. Ongi. Begira, bat gutxigaitik ona, eta orain... Bestea gutxigaitik txarra. Bai. Horrek Zuzen markatzen du. Zuzen jodio pilotari. Tanto batera jartzea edo hirura. Alde, zelango diferentzia. Bai. Eta meretzi amasei. Ja, nekea somatzen ari da, Intentsitate asko partida jolatzen ari dira. Aurrean baita atzean. Ondo. Ongi, Atzetik aurrera, ondo. Aprobetxatzen duen. Bueno, ongi Ona. doa. Ona, eta gora. Bai ez, barruan izan da. Koldo saltzen denean ikusten da beste txispa bat daukara, Bai. Ez du neke askori somatzen oraindik. Beso aldetik gitxienez. Nervioa fresko dauka horrein. Bai. Iruditzen zait momentu hona izango litzatekeela azken denbora edo agortzeko, bestela... Oso garrantzitsua Mikel, izango zen. Zabaleaz, zakea.
Ongi. Joder. Bai, ez dira lan errezak hor. Ez. Horizu espero gainera. Zabalera jokatu behar zuen. Bai. Barruan. Eta eraman. Entzen da. Hor ja ez. Baina dejala ere bai, mildur pizkatekin mokabo. Ongi joatu du tanto azean uriko pelotaren aldetik, bai. Denbora askatu dute. Esparadrapa apurtuta edo. Bai, bueno. Ongi etorki daki Arnasa Errexpratzko. Horri ere bai ondo etorriko. Bai. Zake alde eta, bueno, estrategia aiteko. Eta berriz ere, Januriko bikotean, enfoke osoa aurrelariarengan. Claro, hor dago bakoa. Nik uste dut pilota azpitik ibetzen bazaiola Koldo Pretori, mina handia egin aldi otxola. Bai, eta ez bakarrik pelotakada horretan, urrungorako, erreza duenerako ere Hori bai, da. pizkat desgastatu. Gastatu eta tanto prestatu. Lehenengoakoan, igual ez digo tanto egingo, baina bigarrenekoan, igual bai. Ondo utzi du, Bai, indartu zetorren zatea, hor berriarekin utzi behar da eta oso ondo du. Zarauntze Ormara. Ekara du. Fresko dau, Koldo. Hori da, finalaren tentsioa, Bai. Aurrelariak laguntzera ateratzen dira. Altu itxe egiten diote elkarri. Horretzen bat entzun da, bai. Una pelota hori. Pilota jolata. Oso aprobetxatu. Opa, Eta lanak. Orain. Eraman. Ondo. Ongi. Baztertzen ari da eta baztertzen duenean Ortizek gero pelota aurrean aurkitzen du. Bai. Ongi. Aurraka pilota. Eta berriz Ongi. ere Ormara. Ormara, bai. Eta eraman. Eta kendu. Bostera,
Ua... Ere, motzean jokatu eta min egin dio. Hor dago. Belanobetara jokatzen badio, min handiaren altzake. Esan duguna lehen. Eta horrengo tantoan ikusi da. Ausart jokatu behar du. Ongi. Errez atzeratzen du. Hor pausu bat aurrera egin behar du Mendiak. Bai. Nahiz eta gero ez sartu gutxienez aurkariari bildurra sartzeko. Hori. Tanto gogorra eta honek Pilotatua. partida erdiera baki aldo, orduan tensiño handia dago. Baiz, urdinek egiten badute, 21 garrana izango zan. Eta gorrik egin ezkero 19 eta 20. Tanto batera jarriko ziren. Tanto garrantzitsua. Balio handikoa. Eta haiek badakite. Nabaritzen da. Ondo eskatu du. Ia orain ausartzen da. Eta berriro. Berriro huts berdina, Utsi dio, eta hor datu arazoak. Pelota behar dagoenean hor ditu arazoak. Ez da onda kokatu edo... Azken bi dejadak ez dira oso onak izan, baina hala ere min egiten du. Bai. Nire esan duguna, azketik ibili behar du pilota, min egiteko hortizi, bai. Eta meretzi hogei. Bero partidua. Edo zer gauza gertatu ez daiteke. Ia nordan ausarten orain, ez? Hori ikusko dugu orain, a ber. Ja, sakea zen azaltatzen duen. Suertea. Eta hoi. Azaltzen Sara ez dago sorterik, edo orduan. Baterditik jota errezagoa da ona izatea. Hori da Mikel, bai. Holanda. Eta hogeina.
baitu, esan dugu kikildu egin zela partidu hortik aurrera Mendia, baina orain berak egin ditu azken bitanto garrantzitsuenak. Bai, eta Ausart, azkenean hori da bere jokua, hasieran markagailuaren tentsio hori hainbeste nabaritzen izanean demostratu du badakiela egiten, eta orain markagailuaren tentsioarekin ere bai erakutsi du hori da bere jokua. Eta txalo zaparra dartean azken zakea egitera. Merezi dute eta. Hemen bukatu da. Bukatu da. Andina hartu du. Biharrak igual, biharretan. Ondo dago. Eta beha handian gauzak pilotan. Atxetik joan dira markagailuan ia partidu osoa. Eta partidua bardindu eta irabazi. Esan dugu, azkenean honek buelta eman alzuela eta ikusi da. Jokatzeko modu aldatu eta buelta emateko kapazitatea eduki dutela. Hasieratik ibili gara esaten botzean jokatuta mina handiago egiten zuela. Eta, bera ere bai konturatu da horretaz eta lortu du horri buelta ematea. Bai. Partido polita zuzu dugu, ikuskizun atletik ere polita, tanto bikainak egon dira, eta, hoberenak irabazi du, dago besteri, zorion du, eta aurrera. Ez da pilota hemen bukatzen. Txapelketa pilo bat, jolastuko dituzte hoiz. Gainera nagusiek. Eta maila hau erakusten badute urrutira helduko dira askotan ere bai. Bai. Gazteak dira eta... Orain zari banak eta prestatzen ari dira. Hortxe, federakuntzako ordezkariak ere bai lau pelotariekin hitz egiten. Bai, eta esan behar da Bizkaiko Pilota Federakuntza oso ondo eta lan pilo bat egiten ari dela. Jente berria sartu da eta gogoekin eta langile. Laster hasiko dugu sari banaketa. Ikusten ditugu hortik Zeanurikoen atzean lehenengo partiduko galtzaileak prest daudela ere bai. Peio eta Lier. Saria jasotzen lehenengoak izango dira. Eta antolakuntzaren abizoaren zain. Sari banaketarekin hasiko gara orain. Lehenengo dominak gozotzera aterako dira orain, Olauburu klubetik, Peio Gurrutxaga eta Lier Ortiz de Zarate. Hortxe doaz.
klubetik domina eta txapela jasotzera Unai Ramirez eta Unai Diaz. Partidu ederra egin dute. Hasieratik Honda jarri izan dira eta txapela lortu dute. Jarraian bigarren partidoko txapeldun ordeak. Olaburu klubetik ere bai Koldo Bikandi eta Unai Romero. Olaburu gaurkoan sorte txarra izan du. Bi finaletan parte hartu eta biak galtzatekatu zaio. Domina eta txapela jasotzera Urko Etxebarria eta David Alonso, Lagunona klubetik. Ikusien txaloak, hartze dira. Eta azken partida honetako protagonistak orain kantxera. Azpi txapeldun bezala, Izarra klubetik, Koldo Ortiz eta Koldo Iriarte. Eta txapeldun bezala, hortxe ditugu. Peñat Mendia eta Daniel Beitia. Eguneko azken txapela jasotzen. Zeanuriko joko alai taldearentzat. Eta hor bukatzeko familia argazki bat egingo da, protagonista guztiekin. Eta kasu honetan federakuntzako agintariekin ere. Hortxe denak bilduta. Eta honekin bukatutzat emango dugu emanaldia. Eskerrik asko zuen arrutagatik eta hurrengora arte.